Bueno, ni Iraia naiz eta Piztiaken, Carmenen personajia gorpuztet. Eta, bueno, Carmen da Lumazulo baserrian bizi dan emakume bat, familiko etxian bizi da, behar duratu da etxe hori mantentziaz momentu honetan. Eta, bueno, etxe hortan beti aipatu izan dira, ez? Eta amak beti aipatu izan ditu, mamu kontuak eta bar, baina beak ez du hortan sinisten, eta gainaneko ez du sinistu nahi ere, pentsatu nahi ere, eta, bueno, baserrian hasiko ja gauza kuriosoak eta berezia gertatzen, eta hor ja, behai, zerbait piztuko zaio, eta horrekin hasikoa ari ja. Ni Inigo naiz, eta nire personaia, Kepa, bajan dagoen funtzionario bat, eta hori, bere mobidakin edo, bueno, ez tan argitzen arren, baja horren arrazoiek emozionalak izan dute itezken. Bere lekuen bila, eta nik uste Carmenekin badula harreman berezi bat, insinuatzeana aurretik ere, ez dakiben oso ondo nun kokau elkarrekiko, baino apresioa ondi xamarra, eta beti ere, Carmeni gertatzaion eozeri, erantzuten edo beti ere erne personajia. Grabaketa aurretik ere, buelta batzuk eman da, ja personajea nola ingurau egin zen ensaio danak asko eskertu ginu zen. Eta gero, grabaketie bera izan zen, benetan disfrutoia. Asko gozau genuen, giro oso ederra zeon asko esango hau betire, baina kasu honetan benetan, eta apostu egiten jendiez, leheno bukauko genuen egune eta holako arrokeri puntu horrekin, hola. Baina asko disfrutau genuen gauzak nik gero egixe da, eskualdekue izen da, euskeri egin asko disfrutau detela. Oso euskera familiarra intzatela, bai rodajien zeona eta jendiekin hori baitanoz rakarraka ibiltze hori eta bueltan antzeko eta hola oso etxien sentiu naiz rodajien, hori da personalki. Asko disfrutauteko rodaje bat, simple esan da. Nik berdina esango nuke. Azkenian ez di askotan gertatzen hola hain rodaje txikiak edo hain talde txikiko rodajiak euskeraz, eta euskeraz esatetenean da euskeraz, alegia ez euskeraz grabatze dugu eta gero grabaketatzean beste hizkuntza batzuk dauden, ez? Baizik eta euskeraz, ez? Eta zeon sentsazio bat, famili txiki bat, jende gutxi, toki berdinean demora guztian, orduan, sortzezan olako giro eder bat, eta nik uste ere, seriak zekan kodigoakin lotuta ere olako jolas bat ere, eta orduan, nik asko gozatuet, bai pertsonaia eraikitzen, pertsonaia honekin jolasten, eta gero oso jende gertukoa eukiet baita ere aktore bezala laniteko, bai zuzendaritzan, eta hori ere, harra da, azkenean lagunekin jolastia, baina gauza hobek ez da, ez? Ni bildur pixkatekin, porque nik ez dut generua apenas konsumitzen, ez naiz pertsona bat fantasia eta olako pelikulak konsumitzen dituna, eta gero zeon komedia puntu bat, baina noaino bai, noaino ez, noaino jun, klaro, kasunean gaina pertsonaia garrantzitsu bat, kasu honetan bezala, ostras, demora askoan ateatzezea, eta orduan, ez dezu kakai nahi, no? Basikamente, eta orduan, nahi zu puntu honian harrapatu. Baina ez da erresa, ze pixka pasatze basea ja beste zerbait da, orduan, asko eskertuet, zuzendaritzan eutzatenak, amankai baixantip oso generoko jendia izatia, limiteak nun dauden ere gu jakiteko, ze bestela ni oso galdutan egon, nik ez ditut olako zeak ikusten, eta itia tokatu izan zaiz serien batean, baina ez zuzenian, beste personaje igual sekundario batzuk eta enterature egiten, kasi ze izan egiten, esan nahi dut, baina kasu honetan oso markatua zeon ere kodigoa, eta hori ez da askotan pasatzen. Jutezea, itezu aldezuna eta jazta, baina hemen
oso argi zeon kodigoa markauta zeon, eta gaina bilatua, eta hori ederra da. Bildur pixkatekin, sartu gehan edo ez? Baina, bueno, gustora, bai. Jolaseako zea gehiago, motivazio bat gehiago. Niretzate kodigo berri bat izan da, nahiz da, irati baten ez, tokauz baten, ez, fantasixe ikutzie, baina bazan, hori ez, alako ez jakite bat, zein godeuz, emateaino pasau ez pasau ikusentzunezkoen sutileza hori, aldiarin ez, gehiago ez teatralizau nahi, baina personajiek ere pasauteko personaje batzuk ez, referentzi bezala igual proposatzen zen ituztenago. Ez da, ize pelikulatan, ikustezu hemen nola pasatzeien roskatik eta alare permititzeu hori ez, eta orduan, neurri horren bileen ikadiz, rodajien bertan juten itzenen, iraian referentzia eskertu dut, behake bazamarrelako horri guel pixue, eta horretik egia sartute zeolako lokatzetan, eta hori ez, piztina saltoiteko, referentzia zela asko balixo izan dit, gero zorion egile hor bat, behake asko indula, eta ikuste zenun beha pasa-pasa inde, eta alare etzala sobran, eta esaten zenun, hori, horren bile jute hori ez. Eta oso jolas, divertigarriz, polit, eta gero, iraiak esatezuna, humore punto hori ere bilatzi ez, humore absurdo bat bilatzi momentu batzutan, edo personajie benetan biluz ikustie ez, hor kamara horrin, edo begirada iriki batekin bestiek esatezun horri buelta bat emanez, eta jolas horiek oso ez dakit disfruto egiten di eta berri xamarra, kodigo bezala, nahiz da aurretik ikutute euki, eta gero, ira komentatzen bezala hori, ekipuen ere hainbeste fantasizale hotie, eta gero tartetan enola komentatzen ziren gauzek, eta pelikula hau, eta neure naiz oso konsumitzaile, eta kodigo berri bat irikizatela iritzat laneako, baina ikusle bezala ere. Eguel, egin baten geuri buruzea eginela. Azkenien hemengo giro ruraleko histori bat eta personaje pixke horrozkatik pasau horiek gu ere bageala. Eta gero, nahi asko gustatu zatena, herritarro ginela Ainhoa Alberdi, Iraia eta Iruro, eta horretik, alkarrekin irukote bezala ibilite guk, txak, eta hori oso reenkuentro politi izan da, bai? Nik hori ere esango nuke, eta geho, niretzako, gau ditut azken aldian, igual, aktore bezala lan ite deunean oso kodigo sutiletara jolastea, no? Dana da oso txikian, kontenituak, ez dakiz zer. Eta hemen, eukitzia aukera, ez? Pasatzeko, roskatik edo beste kodigo batzuta salto iteko, guai dago. Guai dago, porque guai dago iteko eta baita ere ikusteko ere. Bentsatzet, esperoet, ikusle bezala ere, gozagarria izatia hori. Eta gero, justu horri heldute, emateu pasatze horrek danien pasatzie suposau berdula, baina gero oso momentu sutilek eukitu personaje hauek elkarrekin, ez? Edo behasen arteko berturak eta hori, edo olako momentuekin akordatzen, gauzatek besti ez duela kentzen, ez dila kontra jarrisek, ez? Orduan, oso pasauteko momentuek eukileik dituela, taldi berin oso egora sutilek eta oso vulnerabliek ere, edo bi personaje, kasu honetan, egora oso vulnerabletan ere utzi alizen ditugula edo erakutsi alizen ditugula, eta horite. Ez que bi persona humanua dira, ni batzutan ez que sobrepasa biten naiz, ni, osatzen nahi. Claro. Ez? Hola da, hola gea, hori da. Hori da. Orduan, de repente, pertsona hauek ere bai. Batzutan se les va, eta beste batzutan daude, ezinean, da beste batzutan daude, lasaio, eta segun egoera, bueno. Bai, eta humore hori, behasen arteko humore, momentu absurdo, exagero absurdo horiek, edo kanpotik, parregarri eman leikeben egoera batzu, behasek oso sakonien, oso serixo bizi dituen egoera horiek. Nik adibidez esango nuke Gubilon oheko estena, asko disfrutatu nun. Eta gero, esango nuke baita ere, hor Fargo
plano fargo zian oie danak. Osa, kamara jarri eta sekuentzio osoa in. Eta, porque azkenean teatrua bezala da, ez? Osa, sartze zea eta initezu eta bakizu kamara urruti daula eta orduan libre zaude baita ere iteko. Osa, ez da nola esan. Ez zaude pendientea hemendik anjun behar eta handik anjun behar, ez, osea, kamaran dago, bakigu zein behar deun, eta, bai, sentsazio, osea, goratzeten abintzat, sentsazio ona zela fargo etortzean bakoitzean, gaina hori eta beti etxea jute ginen. Orduan, nik uste horrek ere motivazio beste zula. Bai. Nik buruen dauketena ados, hori etorrizat lehena, behasen arteko sexu eszena hori. Eta besti esango nukena, lehiotik ogikozkorrak ertetzen are. Lehio? Zeinen etxea jute ginen. Bai. Izena nola zan? Mercedes. Mercedes. Personajin izena erabajun, Mercedesen etxea jun eta hori da. Personajeare eta heldu erreko hori, tan desente, karo, azkenien aktore askoko estenak ere, hori beti dila gozagarri ez, azkenien oso kontraste handixe zeolako personaje hasianan artien, ez, bi ikerlai hasi etortzezina behasen artien, haze pareji egizebena, gero guiruron artien, bost lagunan, eta ogikozkorra ertetzen zeben, noaz ikusten astarran igabe, bai, goratze oso momentu entrañable bezala, ez esateatik. Nik aizki ez detola pasa, bintzat ez dut goguan. Igual, kosta, karo, batzutan elkartzegea beste aktore batzukin, eta ja, txorrada bat sartzea tartian, da, eta parra, eta esparra, eta horre ontzian pare bat ez dena, nahiko lan parriai aguantatzen. Gogoratzetena, ez, Orion eta etorri zianian egun hartan, ontzian pare bat ez dena, nahiko lan. Eta gero, hauek katxarroa mailean, ez, oain hemen utzi behar da, ez, oain etxoen ez, porque hau lehenu hemen utzi ezu eta oain hemen da, eta pues olako, aber bat inatze deun da, olako besten bat, baina batez ere, hori igual esango nuke. Eta hori, ni gogoratzetena, zulue jena ginen estena hartan, sekuentzia hartan nola hori ekipoko batek bere kotxe eskenizun, oso eskuzabal, nahiz akordatzen zintzen. Karamelo enbenenatu bat igual izango zen. Eta azkenien hori, piztu argixe, baina 20 segundo konkretota itzali esan, eta orduan, klaro, gu estena erdixen, sekuentzia erdixen, itzali, venga, heldu hortik eta berriz atzea, eta berriz ez, pauso bat atzeain emozionalki berriz aurrera segitzeko, eta hor nik uste desenteo desfasa izentzala guretzat, eta gero montajea gore esan diguenez. Hala izan, niko, bai, lankide batzu, igual, goxokila eman baino. Baina oso eskuzabala. Bai. Nik olako lurperatze errituik ez, edo eriotziekin lotutekoik, baina bai gure, atxen aldetik, basarrixen omentzan osaba bat, baina osaba, esatizut, urte asko dala, behare gaztena da, eta hola, eta osaba arek, bazula histori bat, basarriko telapien gertauzan olako historia, berietzan emazte bati musu bat eman zixola, baina baserriko egalpientzanez etorri zala bere senarra eta igita isekin aurpegi zen entzixola baki bat. Telape egalpetik kanpo izen balitz, berez ez zula eskubide hori zengo. Hori ajuda. Ordu nik uste egalpien kontu hori, telape horrek badula bere simbologize, hori etxe barruen eindego traizixo bezala ulertze zala, edo bai nik hori referentzia hori banun behintzet, bai? Eta justu hori telatupe hori aipatzezun, haiek kontatzezunin histori hori. Hombre, etzago importantia da, osea, herri hontan ondian erritu eta, sinismen eta ohitura horiek azaleratzea beti da importantia. Azkenian ezagutu itezulako ere zure aurrekoen
bizi zutena, eta horren ondorioz datorren dana, ez? Zein gehan ere ikasteko, ikusteko, eta sekretuak ez dialako inoiz, sekretua zertako balio. Eta argitaratziak, bai, azkenean ikasite dugulako, ez? Gutxienez, jakin eta ikasteko balio digulako. Baita edozein tabu kasu honetan, heriotziek dakarrena, ez? Entzunez lehen nola zan, nik uste nahiko naturaltasun gehixeokin bizi zebela, edo beilatoki esatezakon hori gaur egun hori etxien etxezalako adibidez. Gero, klaro, potente egizen lehikela gaur egun daun tabu horrekin, jendean etxien hartu, lehen hildeko etxien eukitzik suposatzen, beste naturaltasun batekin gauzek afrontatzie, eriotzi ere bizitzeko parte izetit hori dana, externalizatze dunez, o kanpo ateatze dunez, nik uste horrekin ere zer ikusi desente dula, nik ez da tabu handitzen nahi da, noze pasatzen nahi da, gauze, alde batzutatik emateu naturalizatzie intentatzen nahi dela, eta beste alde batzutatik gure bizitzetik aparte lagatze duen eriotziek kasu honetan, eta zoze, respetu geixegiko iruditzezakunez, nik uste edozein tabui buelta bat ematie eta zaleratzie beti haula ondo. Gero, iruditze gaina ikastiaz aparte ulertu ite deula. Ulertze deula, gure aurrekoek bizi izan zutena, eta igual ulertze dituzula baita ere, gauza asko, emakumeen, ez dakit, eoteko moduak edo, iruditzen zaidala ulertzeko modu bat. Egia jakitiak ulertzen laguntza izulare, zein gehan gaur egun eta nondi gatozen. Zer kartzei zuen? Rodaji dagokizunez? Edo zuri? Neuri, hola, emateu altxor txiki bat, hala esango nuke. Gero, atzaparka hauekin nahiko, takipa, minere iradokitzeit, baina, ez takipa, altxor mingarri bat. Bai, ez dakit, nahi gogoratzit rodajia beha, eta gero ja kutsa bat ikustezunean beti nazu irekin, no? Nire hori tortzen zaitu, irekin nahezu eta zer da, barruan ikusi. Egia da, ikustea laia, kutsa zar bat, eta izer, eta orduan, apiztiaken bertan ere dakan ze hori, ez? Karga hori dana, somatu itea kutsa ederra honetan. Orduan, irekitzeko gogoa, ikusteko zer da.